Alarma gorri guztiak piztu beharrean aurkitzen gara. Egoera oso kezkatzekoa da eta herritarrek honen berri izan behar dute. Hilabete batzuk daramatzagu esaten udalaren egoera ekonomikoa ez dela ona. Aurreko urteetan egindako gestioak eta zenbait erabaki desegokiek ataka larrira eraman gaituzte legegintzaldi honetan. Bilduko udal gobernua 2011ko ekainean hartu zuen udal honen gidaritza eta orduan jada egoera etzen bat ere ona. Orduan buru belarri jarri ginen lanean, beti ere udal zerbitzuek ahalik eta kalte gutxien izan zezaten. Horren harira jarri zen mahai gainean atzo aurkeztu genuen plan ekonomiko finantzieroa. Gauzak horrela, atzoko plenoan bizi izan genuena tamalgarria eta lotsagarria izan zen. Interes politiko elektoralak tarteko, herria galbidera eramaten ari dira kontzienteki eta andoaingo udalerriek ezin du hori onartu. Oposizioko alderdiek inoiz bizi gabeko egoera baten aurrean jarri dute andoaingo udalak. Areago, inoiz Gipuzkoako beste herriren batek bizi gabeko egoera batean, 2013ko aurrekonturi gabe eta aspaldian ohartarazten ari garen egoera ekonomiko kaskarretik ateratzeko plan ekonomiko finantzieru gabe. Horrek noski salbuespen egoera ipintzen du andoaingo herria, aurrekaririk gabeko egoera batean, ataka honetatik nola aterako garen aurre ikusi ezin liteken egoera batean. Lotsagarria da, gauzak dauden moduan egonda, egoera iraultzeko mahai gainean proposamen bakarra egotea, gurea. Udal gobernuak asteak eta hilabetek eman ditu plana osatzen, eta uler dezakegu bertan planteatzen diren neurriekin ezadostasunak egotea oposizioko alderdien aldetik. Ordean, ezin dugu ulertu bestelako alternatiba serio eta formalik ez jartzea mahai gainean. Gure ustez hori modu bakar batean uler daiteke. Oposizioaren helburu bakarra Bilduren isolamendu politikoa da. Eta helburu hori lortzeko berdintzaile. Andoaingo udalerria atakazailea jarriko duten erabakiak hartzea. Atzoko plenoan izandako jarrerarekin etika politiko makurra erakutsi dute oposizioko alderdiek. Erabat tristea eta salagarria. Esan bezala beraz, atzo oposizioko alderdiek hartutako erabakiak egoera larrien utzi gaitu andoaindarrok. Aurreratu nahi dizuegu, erabaki gogorrak hartu beharko ditugula. Momentuz, salbuespeneko lantaldea jarriko da martxan udalean, eta orain arte bezala, beste instituzioen implikazioa ere eskatuko dugula. Hartzen ditugun erabakiak, direnak direla, andoaingo bizilagunekin konpartitzeko eta hauen iritziak jasotzeko konpromisoa ere hartzen dugu, berriz ere. Eta espero dugu alderdikariak alde batera utzi eta oposizioko alderdiek ere egoera hau iraultzeko ematea beharrezkoak izango diren pausuetan ardurarekin jokatuko dutela etorkizunean, orain arte ez bezala.